Kaixo guztioi eta ongi etorri Adin Berri saiora. Adin Berri, Gipuzkoako Foru Aldundia zahartze osasuntsu eta aktiboa bermatzeko bultzatzen ari den estrategia da. Helburu horrekin bat egiten du telebista saio honek eta adinekoen ongizate fisiko eta emozionala hobetzeko, ariketa fisikoa, garuneko entrenamenduak eta meditazio mindfulnessa egingo ditugu. Hori guztia saio bakar batean. Ederra ez da, goazen ba, martxan jartzera. Egunon zurine, egunon danoi, hemen gatoz, beste umat, kirolatxeko asmorrekin, eta bai, gaurko honetan indarra engou, indarra landuko, eta ibilikoen elementu bakarrak izango di, esneka xabi edo eta ur boteia txikibi. Beste barik, hau pasuek, astera guaz. Bueno, esan duten morun, aste aguz, indarra ariketa gehitzen, betiko lez, behitxik eta gora, berotzen, jarri eskumokorri, nahinka bat atzin, ben, astiro. Ba, aldatu, gogoratu beti, bizkarra beti zuzen, batu hainkak, aurrera. Bita bi, bat, bi, erdire, bat, bi, hor, bat, bi, erdire, ben, oazen, bat, bi, erdire, bat, bi, oso ondo, bosnaka, bat, bi, hiru, lau, bost. Oazen bestera, atzeratu, bat, bi, hiru, lau, eta bost. Gora, hainkak zabaldu, buru beti erdire, oazen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Bederatzi, hamar. Oso ondo sorbaldak, bat, bi, hiru, lau, bost, oazen bestera. Bat, bi, hiru, lau, bost. Bisa batera, bat, bi, hiru, lau, bost, atzera. Bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, askatzeu torrapur bat. Venga, luze. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, luze, bederatzi, hamar eta azkena. Biztaratu eskuk, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar eta azkena. Eskumokorrin, behitxik hasi eta gora, bat, astiro, bi, hiru, lau, bost, esker eta eskuma, bat, bi, hiru, lau, bost, oso ondo. Bueno, hasikoaz, indar hori lantzen, indarreko ariketak, ez da abiadurarik, hartuko bi elementu horiek, ni elementukin hasikona, baina nahi bozue libre, lehenengo ariketi izango da. Hainka bat, 80, gehi sorbaldakin, esko hori lurrakin paralelo. Ardatzera etorri, eta kambio. Etorri, hor. Nahi bada, bape barik. Baina alba da, hartu elementu bi horrek, beti bizkarra zuzen, kolpe hor. Horeka hori mantenduz, ezin bada gora arte, egin neike. O laguntzakin, kolpe, aulkido mai horreri, eta gurutzatu. Horeka mantenduz, vale? 12 izango di, 6-6. Venga, guazen dano batera, gertu, gurutzatuta, bat, astiro, bi, horeka mantenduz, hiru, lau, bost, ardatz aldatu, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar, guazen bi azkenak, bat, astiro, bi, oso ondo askatu, nahi bozue laga, aulki horretan, edo jarraitxo urakin, venga, beste 12, gertu hor, astiro, ez da biorarik, etorri, gogoratu, gurutzatu, bat, ardatzera etorri, bi, gurutzatu eta hiru,
lau, bost, estiro, 6, 7, 8, oso ondo, 9, 10 eta 2 azkenak, guazen, 1, 2, hau pasuek, on bai utzi, ariketa hau eginke edo libre, bai, inun apoio bat bilatu gabe, edota aulki horrekin, izango da. Esku mokorrera, utzi hanka bat ardatz horretan, eta bestiaz, luzatu eta atzera. Utzi hanka bat ardatzen, indar guzti bertan, batu hankak, hortik, zorra da geldik eta, 1, 2, ezin bada holan, laguntzakin. Ikusten da, ezta? Venga, guazen dano batera, 12, pixu guzti hor, beste enki ikutzen, guazen, astiro, 1, 2, suave, 3, 4, ikusten da hor, 5, 6, 7, 8, 9, 10 eta 2 gisa. 1, 2, ardatzak aldatzen dut, eskuma horren gainin, beste ikutzen, nahi bada, horman ipini eskuk eta 1, 2, 3, 4, horma horrekin lagundu, 5, astiro, 6, 7 beti ikutu, 8, 9, 10 eta 2 azkenak, 1, 2, jarraian, indar guzti beste hankara, ardatza jarri hor, hanka guzti, beste ikutzen, oazen, 1, 2, 3, astiro, 4, 5, 6, beti alnaz lagundu, 8, 9, 10, 2 azkenak, 1 astiro, 2 aldatu ardatza, ikutzen eta 1 gora astiro, 2, 3, 4, igarri ipurdi hori, 5, 6, 7, 8, 9, 10 eta 2 azkenak, 1, 2, oso ondo, askatu hor, hainka lan dute, deskantza huela biliko, urtrao bat emoteko, gogoratu beti, gure derrigortasun bata, ez da aukera bat, venga, urtrao txiki badanok, hartu elementu bi horiek, eta honeko bariketa bat, inoizein dugu makiliaz, dengo, eta ardatzin jarri, hortik eta atzera. Vertikaltasune mantenduz, hortik eta atzera. Ikusten da, ez da? Gelitzen hor, bizkarra zuzen, 1, 2, venga, guazen, astiro, 1, biatu atzin, 2, 3, 4, 5, 6, venga, 12, 7 oso ondo, 8, 9, 10 eta 2 azkenak. 1, 2, askatu nahi bada, utzi aulki horretan, eduki geuaz, askatu hor apur bat, eta 5 segundotan beste 12ko bat, astiro, indarra lantzen, venga, guazen, gertu danok, utzi hor, 1, astiro, 2, ezin bada elementukin, bape barik ukabiak itxi tope, guazen 6, 7, 8, 9, 10 eta 2 azkenak. 1, 2, oso ondo, utzi elementu horrek, eskatzen dut, hor, bezuk igarriko hor, bizkarra, zein tricepsak, eskatu hor bizkat, eta hurrengo ariketa izango da. Hainkak oso zabalik, eserialdi txiki baten got, hainkak nahiko zabalik,
ardatzetik nahiko urten da ikusten da, ezta? Eta ingot, eserialdi txiki bat eta bezuk aurrerantz. Aukeran nik elementukin nengot, zuek nahi bozue bape barik. Ikusten da, eta erdire. Eserialdi bat, eutzi eta gora. Eutzi eta gora. Eta beti ukabiek, sarratu tope, hor. Eta gora. Bai? Venga, oazen gertu. Oso zabal, oso zabal. Darik eta honek egin aldi, sorbaldak eta barik, aulki baten ipini eskuk eta laguntzakin. Venga, oazen gertu, 3, 2, 1, oazen. Eutzi hor, bat. Eutzi hor, 2. Oso ondo. Eutzi, 3. 4, astiro. 5, hartu. 6. 7. 8, hau pasuek. 9, 3 azkenak. Eutzi, 1. Eutzi, 2. 3, oso ondo. Lagalurrin, askatu apur bat. Ezin bada elementukin, gogoratu, ukabiak tope sarratu, eta hain. Eta bestelan, aulkisakin lagundu, eta utzi hor. Ni jartoten erritmo horretan, astiro. Venga, askatzen az. Zabaldu hainkak tope, punta kanporantz, kolpe hor. Jarri mokorrin, bisa batera, eserialdi gehi, sorbaldak. 3, 2, 1, oazen, eutzi, 1, 2, 3, 4, 5, oazen, 6, oso ondo, 7, 8, 9, 3 azkenak, 1, 2, 3, hau pasuek, benetan. Venga, utzi hor, askatu, nahi da benak, ultrago txiki bat, askatu hor. Urrengo ariketa izango da bi gixak. Askotan egin dugu, baina kasu honetan egozue bi elementukin. Nahi ba laguntzakin, lagundu edo orman, esku jarri orman, horpuk alkarrikutzen, puntak beti kanpora, esku orman eta 1 eutzi, da goxean beti, 2 eutzi, eusten hor, kasu honetanik, elementu bi horrek ibilikot, venga, bizkarra zuzen hartzeko, horpuk alkarrikutzen, punta kanporantz, astiro. 1 gora, 2 eutzi goxan, 3, venga, oazen hor, 4, 5, 6, 7, 8, venga, 4 eixa. 1 gora, 2, 3, 4. Oso ondo, askatu hor, 12 einde, askatzen du bizkat, beste 12 korren bile, 5 segundotan, igarten dira bi gixak, venga, horpuk alkarrikutzen, puntak beti kanpora, gertu, venga, astiro, eutzi hor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, venga, beste 4, 1 gora, 2, oso ondo, 3, 4, venga, utzi hor, venga, deskantzua ur apur bat erateko, ultrago txiki bat, askatu, eta hurrengo ariketa izango da berri sorbaldekin, alba da elementu bixakin, eta ezin bada bape barik. Ukabiak itxi tope, sorbalan aurrin jarri, zabaletik ez, aurretik, eutzi hor, eta hortik eta gogorarte. Ezin bada, aldan leko arte, baina alba da, hortik eta gogorarte. Bixekin. 1, astiro, 2, astiro, venga, guazen. Elementukin jarraitzukot,
oso zuzen, ardatza jarri ondo, goazen gora, bat, astiro, astiro, bi, eutzi hor, hiru, lau, bost, sei, zazpi, oso ondo, zortzi, hartu arnasa, behatzi, ezin bada erdibidera. Hiru azkenak, bat, bi, hiru, oso ondo, askatu hor, nahi bada, utzi aulki horretan, askatu hor, sorbaldak, eta beste 12 bat. Gogoratu beti, ardatzetik urten baik, bizkarra beti zuzen, hainkak egoki, blokeo barik, guazen, 5 segundotan, eutzi hor, gertu, 3, 2, 1, astiro, gora. Bat, bi, 3, lau, bost, aldanleko arte, 6, da alba da, zazpi, zortzi, bederatzi, 3 azkenak, bat, bi, 3 eta azkena, 3, oso ondo, askatu hor, utzi, askatzen dut, igarriko sorbaldak, zelan da zen hor, minberatute, ikutu bizkat, ibili berakin, eta hurrengo ariketa izango da. Pausu bat aurrera, gogoratu heldu eta aurrerantz jun barik, bizkarra beti zuzen. Egin pausu bat, bizkarra aurrerantz, gelditzu hor, eta atzera. Pausu bat, eta atzera. Kasu honetan, aleginduko naz, bicepsa sartzen, eta itxot. Bat, eta erdire. Bi, eta erdire. Elementuk ibilikot, hartu elemento bi horiek, bizkarra zuzen, eskumakin hasiko naz, eta bat, gora. Bi, gora, oso ondo. 3, eutzi, lau, bost, sei, zazpi, oso ondo, zortzi, behatzi, 3 azkenak, bat, gora, bi, gora, 3, eta azkena. Askatu hor, 10 segundotan, bigarren horri jokotzau, eta berdin. Heldu, makurtu eta gora. Goazen, hartu ardatz hori, aurrera. Bat, bi, bizkarra zuzen, 3, lau, estiro, bost, gora, 6, zazpi, zortzi, behatzi, 10 bi azkenak, bat, gora, bi, gora. Oso ondo hau pasuek, utzi lurrin, askatu eta hon bai, bukera hori moteko, lusaketa egin gauz, sorbalak eta apur bat ikutu, guazen dano batera, batu hainkak, oso lasai, hortik eta gora. Hartu hor. Askatu. Hartu arnasi, esko bat atzetik, besti goitxik eta... aldatu. Ba. Estiro, estiro. Biribildu. Hartu arnasi, eskukatzin eta gora. Ustabe. Hartu hor,
Torri atzera, hortik eta gora. Oso ondo, lodixe aurrin, kolpeta, askatu. Astiro, astiro, ba. Venga, hau pasue. Askatu apur bat, zabaldu hainkak, hortik eta gora. Hartu arnasi goixan, ba. Astiro, astiro, berriz gora. Hartu hor, ba. Oso ondo askatu. Guazen hainkakin, gogoratu, laguntzakin nahi bada, kolpe, bizkarra beti zuzen, zorbaldak geldik, eutzi hor, hainkak parera. Oso ondo. Askatzeot, nahi bada, horman lagundute, kolpe hor horman, beti parera, zorbaldak geldik eta lagundu. Esku bat hormara eta utzi. Oso ondo askatzeot hor, gurutzatu aurretik, eskerra, bizkarra oso zuzen, ipurdixaz atzerut, utzi. Arnazak gora, ba, aldatu. Oso ondo. Venga, guazen hainkak parera, bi arnazketa golpe, batu hainkak, hartu arnaza, segi hartzen, eutzi, ba! Astiro, astiro gora, hartu arnaza, segi hartzen, eutzi, ba! Astiro gora. Bon, hau pasuek, gaurko amatxute, zurinetan jarraitzen dugu, agur, agur, urren arte. Kaixo berriz ere, osasun fisikoa landu eta gero osasun kognitiboa landuko dugu Anerekin, Zita Alzheimerreko neurobiologoarekin. Ane, zurea da hitza. Kaixo zurine, kaixo guztioi. Buru osasun ona izateko gure gorputza eta osasun orokorra zaintzeaz gain garrantzitsua da garuna ere egunero trebatzea. Horretarako, Exercita programako ariketak egingo ditugu, bai? Exercita programa 60 urtetik gorako pertsonen funtzio kognitiboak lantzeko ariketa bilduma da. Ariketak elebitan daude eta maila desberdinetakoak dira. Zita Alzheimer Fundazioaren web orrian dauzkazue eskuragarri. Orain, Exercita bildumako pare bat ariketa egingo ditugu. Bai? Goazen ba. Lehen ariketaren izena aurpegiari arreta da. Ariketa honen bitartez, arreta eta oroimena landuko ditugu. Izan ere, norbait berria aurkezten digutenean, izenarekin gogoratzea kosta egiten zaigu. Noren laguna den, zein lan egiten duen, edo bestelakoak ordea errezago gogoratzen ditugu, baietz. Testu inguratzen laguntzen dugun informazioa da errezago oroitzen duguna. Ariketa honetan, gizonezko batzuen aurpegiak azalduko zaizkigu pantailan. Aurpegiak eta bakoitzaren lanbidea. Denbora tarte bat izango dugu hoiek aztertzeko, begiratzeko. Kontuan izan, denbora tarte hori eta gero, soilik aurpegiak agertuko zaizkigula, eta guk lanbideak gogoratu beharko ditugula. Ulertuta? Prest? Arretaz begiratu eta saiatu aurpegi bakoitzaren lanbidea gogoan hartzen. Aholku batzuk emango dizkizuegu. 1. Arretaz begiratu aurpegia. 2. Errepikatu lanbidea. Eta 3. Irudikatu beraien lanetan. Bai, orain aurpegiak soilik agertuko zaizkigu. Lanbideak falta dira. Gogoratzen aldituzue? Hau, biologoa da. Aldamenekoa, legelaria. 3. hau, ingenieria. Beste hau, ile apaintzailea. Hurrengoa, argazkilaria.
Eta azkenengoa, komertziala. Bai, gogoratzen zenituzten, orain bigarren ariketara egingo dugu salto. Irudietatik hitzetara. Aurkako hitzak izena du bigarren ariketak. Ariketa honen bidez, hiztegia eta arrazonamendua landuko ditugu. Nola? Antonimoen edo aurkako hitzen bitartez. Antonimoak kontrako esanahia duten hitzak dira. Eta bi hitzen esanahiak kontrakoak diren aztertzeko arrazonamendu gaitasuna erabiliko dugu. Horrez gain, hiztegia aktibatuko dugu. Hitz asko ezagutzen ditugun arren, beste batzuk agian orain ezagutuko ditugu. Goazen hastera. Pantailaren alde batean agertzen zaizkigun hitzak beste aldekoekin lotu behar ditugu. Hain justu, kontrako esanahia duten hitzak lortu behar ditugu. Goazen lehenengo taulako hitzekin. Tartetxo bat utziko dizuet pentsatzeko. Bai, egin dituzue loturak, bilatu dituzu antonimoak, oso ongi. Bigunaren aurkakoa gogorra da. Gerrarena, bakea. Lo hitzarena, esna. Triste eta alai. Eta azkena, itxitaren kontrakoa, zabalik. Primeran, goazen bigarren multzoko hitzekin. Hartu denbora pixka bat pentsatzeko. Listo, loturak honakoak dira. Ekarri, eraman. Maitasuna, gorrotoa. Ezkutuan, agerian. Laguna, arerioa. Eta azkena, ongi, gaizki. Oso ondo, lan ederra egin duzue. Askotan errepikatu dizuedan moduan, garrantzitsuena garuna aktibo mantentzea da. Eta ariketa hauek egiteko errutinak hartzea, entrenamentu ohiturak hartzea. Horretarako, etxean egiteko ariketa bat proposatuko dizuet jarraian. Irudiari arreta da etxerako proposatzen dizuedan ariketa. Arretaz begiratu pantailako irudiari. Ba aldakizue zer den. Gure inguruko paisaietan bereziki baserri inguruan oso ohikoa den elementu bat da. Baina, ba aldakizue zer izen duen? Zertarako balio duen edo nola egiten diren? Saioa amaitu eta gero, etxean, galdera hoiei erantzunez idazlan bat egitera animatzen zaituztet. Baina orain, saioa biribiltzeko zurinerekin uzten zaituztet. Kaixo berriz ere, gorputza eta garuna martxan jarri eta gero emozioetara joko dugu. Saioa biribiltzeko meditazio mindfulnessa egingo dugu. Horretarako, aulki bat, banku bat edo esterila bat beharko duzu. Eser zaitez, pizkarra tente duzula inungo tentsiorik gabe eta oinarri sendo bat ezarri, oinak eta ipurdien artean triangelu bat eginez. Eta gogoan izan, lesiorik baduzu, jar zaitez, eroso. Astera goaz. Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, bizkarra zuzen duintasunez eusten zeure buruari. Jarraian, begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen,
hartzen, botatzen, hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat zure arnasketa prozesu naturalarekin. Goza ezazu egonean egotearen sentsazioa. Ekar ezazu zure gogora maite duzun pertsona baten irudia. Ahal dela, bizirik dagoena eta ekiko sexu grinarik ez duzuna. Ikusi pertsona horren aurrean zaudela irudikatzen duzunean zer gertatzen den zure gorputzean, zure buruan. Sentsazio atseginak agertzen dira gorputzean eta maitasun sentimenduak buruan. Ekarri behin eta berriz zure gogora maite duzun pertsona horren irudia. Eta sentitu sentsazio fisiko eta mental goxo horien fereka.
bizipen hori gogoratzeko, esan, laztana, maitea, edo bizipen goxo hori deskribatzeko, balio dizun beste edozein hitz. Errepika ezazu prozesua hainbat aldiz. Maite duzun horren irudia ekarri zure gogora. Horrek sortzen dizkizun sentsazio fisikoez eta sentimendu atseginez gozatu. Hautatutako hitza esan. Maitea. Maitea. Gogoan izan egoera hori nahi duzunean sor dezakezula zure baitan. Maitea, laztana, edo aukeratu duzun hitza esanez. Praktika ezazu astean zehar, egunean zehar hainbat aldiz, minutu batzuk bakoitzean. Orain, poliki-poliki, ireki begiak eta has zaitezte gorputza mugitzen. Zer moduz sentitzen zarete, lortzen duzu erlaxatzea,
Lasaitasun honekin agurtzen zaituztet, baina joan aurretik kontutan izan garuna entrenatzeko ariketa bat proposatu dizuela Anek, belarmetaren inguruan idaztea. Etxeko lan horrekin agurtzen zaituztet, hurrengo Adin Berri saiora arte. Eskerrik asko!